Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur urriak 16, osteguna da, eta gaur berriro ere elkarrizketa interesgarri bat izanen dugu. Beti bezala, bi astetan behin gure ohiko kolaboratzaileetako bat ona etortzen da, oraingoan Javier Mangado izanen da, historia zalea, eta gaur Medialunaren historiaren inguruan hitz eginen dugu. Beti bezala, Mangado kontatuko dizkigu hainbat bitxikeri, historian zehar gertatu direnak eta jende asko ez dakienak, eta horren inguruan bisita gidaturen bat eginen dugu. Baina beti bezala elkarrizketa baino lehen guazen betiko edukiarekin. Guazen orain gaurko efemeriekin. Gaurko egun batean, baina 1885ean, George Stamanek, Kodaken sortzaileak, imaginak inpresionatzeko nitrozelulosazko pelikula asmatu zuen AEB-en. Urte batzuk geroago, 1908an, Errusian 1918an hasi zen gerra zibila amaitu zen. Egun berean, baina 1918an, Espainian Ebroko gudua bukatu zen, gerra zibileko borrokarik luzeena eta latzena. 30.000 errepublikari ziren eta beste 20.000 hartu zituzten preso. Eta bukatzeko, 1945ean UNESCO sortu zen Londresen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Ostegunean batetik mintzakideren ikasturte hasierako besta. Iruñerriko mintzakide egitasmoaren ikasturte hasierako besta eginen dute arratsaldeko 6etan Laban. Maider Lazkano, Dan Elizius eta Malen izanen dira bertan. Bukatzeko, sexua musikala. Ligatzeko gozabiltza, baina aplikazioekin ez zara ondo moldatzen, bertako komunikazio kodeak ulertzeko zailtasunak dituzu, eta aporiek erabiltzen hasi zarenetik zure antsietati mailak gora egin du. Galdera hauen erantzuna baiezkoa bada, ez kezkatu, zuk behar duzun asmatu dudalako. Ligatzeko aplikazioetan ez galtzeko gida, atik zetara. Ikuskizun honetan Andoni Mutiloak antzerkia, dantza eta musika nahasten ditu. Arratsaldeko 7etan Nafarroako antzerki eskolan eskainiko du ikuskizuna. Larun batean, mapping jaialdia, esperientzia artistikoa familientzat eta lehen haurtzaroarentzat. Arte eszenikoen ikuskizuna umetxoendako. Lorategian, Teatro Paraiso antzerkian 10 erditan. 1 eta 3 urteren artean, heldu batek lagunduta. 3 euro aurrez izena eman da. Eta igandean, Nafarraziak dokumentalaren proiekzioa. Izaskun Barberrek eta Ruth Etxarterrek zuzenduta, Argentinarekin 10.000 kilometro lotzen dituen kultura baten dokumentala. Arratsaldeko 6 erditan Laban, sarrera librea. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Sánchezek elkarrizketa, eskuzabaltasuna eta barkamena eskaintzen ditu eskuin erretrogratuaren aurrean. Amnistia Espainiaren batasunerako biderik seguruena bezala defendatzen du. Gainera, ekainera arte elikagaien beza murriztua mantentzea eta ekainerako garraioa doan eta gazteentzako garraioa doan izatea agindu du. Feijok bestalde ustelkeria politikoa egotzi dio, eta Baskalek estatu kolpea eman izana leporatzen dio. Argazkian Sánchez eta Feijo. Sánchezek zioenez, ez dakit zertarako errepikatu nahi dituzun hauteskundeak zuk irabazi badituzu. Zioen Feijori. Bestalde, Feijok interes orokorraren aurkako erabakiak hartzen ditu onura pertsonalen truke, erantzun zuen Sánchez aipatzen. Bestalde, Feijok interes orokorraren aurkako erabakiak hartzen ditu onura pertsonalen truke erantzun zuen Sánchez aipatzen. Erantzun zuen Sánchez aipatzen. Beheko argazkian, Jago Barrasate atzo Tibikanen IKF Fundazioak emandako saria jasotzeko ekitaldian. Tituluan, bostekoa Arrasateri. Euskararekiko konpromisoa aitortu dio IKF Fundazioak. Eskuineko berrietan batetik akzionak 100 lanpostu sortuko ditu Irunberriko lantegi berrian. Bestetik, Alemaniak 7.500 milioi euro bermatuko dizkio Siemens Energyri. Jarraian, BGBKaren 13.000 kasuetatik, 10-etik 9 tabakoan dute jatorria.
Beheko argazkian Joseba Fernandez patinatzailea, Nafarroako kirol merituaren urrezko domina. Alboan foru gobernu berriaren egiturak 1,18 milioi gehiago balioko du. Eta bukatzeko 11 Mikel Sola Diario de Noticias egunkariko kazetaria saritu du. Diario de Navarrako argazki nagusian Pedro Sánchez eta Alberto Núñez Feijóo, investidura saioaren lehen egunean. Titularrean, Sánchez amnistiari lotu zaio, eta Junts mehatzu egin dio, bere eskakizunen mende jarrai dezan. Prozesen barkamena ultraeskuinaren aurkako arresi gisa justifikatzen du. Bestalde, ustelkeria politikoaren aurrean, alarmak pizteko deia egin du Feijóok. Eskuineko berrietan batetik, xaflak birziklatzeko lantegi batek 100 lanpostu sortuko ditu Lunbiarren. Proiektua akzionak idatzen du eta enpresaren instalazioen ondoan kokatuko da. Bestetik, Covitek salatu du antza esetarra liburutegi publikoekin elkarlanean aritzen dela. Bukatzeko adimen artifiziala supermerkatuetan. ChatGPTren urteurrena gizartea aldatzeko tresna. Garako titularrean, Sánchezek amnistia defendatzen du eskuin sumindu baten aurrean. Investidura eztabaidaren lehen saioan, Pedro Sánchezek subiranismoarekin egindako akordioak defendatu zituen, eta zehazki amnistia legea, eskuinak tentsioan jarritako giroan. Behan, lakuak oposizioarekin egindako ituna baztertu du hauteskunde bizitan. Argazki nagusian Peio Etxeberria pilotaria. Titularrean bere hitzak. Familian sekulako ilusioa dago, egunotako amaren irria ikusteak asko betetzen nau. Ezkerrean batetik protesta feminista lakuako zaintzari buruzko kongresuaren aurrean. Bestetik, Siemens Energy gamesak gidatua galeren errekorra lortu du 2023an. Bukatzeko, Israelek Al-Sifa ospitaleari eraso dio eta Gazako hegoaldea uzten hasi da. Berrian, titularrean, Israelek operazio militar bat hasi du Gazako ospitalerik handienean. Militarrek Al-Sifa erietxea hartu dute eta gelaz gela miatzeari ekin diote. Hamasek erasoak prestatzeko erabiltzen duela argudiatua. Ehunka zauritu eta refuxiatu daude eraikinean. Beko argazkian 2023ko Euskadi saridunak, Bingen Zupiria Jaurlaritzako kultura sailburuarekin, ezkerrean, eta Inigo Urkullu lehendakariarekin, eskuinean. Titularrean, irakurle izatearen balioa. Euskadi literatura sariak emateko ekitaldia egin dute Getxon. Irabazleek, irakuszaletasuna sustatzearen aldeko mezua eman dute. Behan, batetik, Siemens Energyk negozio eolikoari eusteko asmoa du, galera handiak izan baditu ere. Bestetik, AEBek eta Txinak energia berriztagarrien ahalmena indartzeko ituna egin dute. Alboko argazkian Pedro Sánchez investidura hitzaldia ematen atzo. Sánchezek batasuna eskatu du eskuinaren aurka. Bukatzeko, EAJak eta PSEek oposizioaren babesik gabe onartu dute osasun publikoaren legearen testua. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, sexua musikalak ligatzeko aplikazioez pentsaraziko digu. Ostegunean, 7etan Andoni Mutiloak sexua musikala eginen du Nafarroako antzerki eskolan. Hau izanen da, Egam Nafarroak antolatutako Xoka Jite disidentea jaurdunaldien azken saioa. Sarrera irekia eta doakoa da. Beste berrian, Nafarroko toki entitateek emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako konpromisoa berretsi dute. Kanpainak interpelazio zuzena egiten die adin guztietako gizonei. Konpromisoak arditzaten eta emakumeen aurkako indarkeria mota guztien aurka aktiboki ager daitezen. Bukatzeko, erizaintza historikoki izan da menpeko lanbide gutxietxia. Lucia Etxeberria erizaina da. Azaroaren 30ean deitua dagoen greba feministaren inguruan hausnartu du bere lanbidearen inguruan. Zaintza jarriko da erdigunean greba egun horretan, eta erizainarena feminizatua dagoen lanbidea izan da gogo eta ugari egin ditu. Profesionalizatu gabeko lanbidea izan da askotan, karitatearekin lotutakoa ere bai. Medikuntzaren mendekotzat hartzen da oraindik, esan du. Elkarrizketa egin diote Euskal Herria Irratian. Gaurko eta biharko guraldia entzun dezagun orain.
Gaur ere euri txikia ginen du. Fronte bat ahulduta iritsiko da. Ondorioz, zerua lainotuta egongo da eta euri apur bat eginen du. Batez ere ipar partean, baina orokorrean euri txikia izango da. Hasieran hegoaldeko haizea ibiliko da, eta eguerditik aurrera ipar mendebaldera eginen du, zakar kostaldean. Temperatura maksimoak ia ez dira aldatuko eta eguneko minimoak egunaren amaieran izango dira. Ostiralean argitzera eginen du. Goizean goiz, hodei ugari izango ditugu eta zirimiria eginen du, batez ere ipar partean. Goizak aurrera egin ahala, atertzera egingo du eta ostarteak zabalduko dira, hegoaldean bereziki. Ipar-mendebaldeko haizea ahul bizia ibiliko da eta arratsaldean eta gauean eki ipar-ekialdetik finkatuko da. Temperatura nahikoa jaitsiko da eta minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Kaixo eta ongi etorri gaurko elkarrizketara, oraingoan eta beti bezala, gure ohiko kolaboratzaileetako bat daukago hemen, Javier Mangado, arratsaldeon, eta ongi etorri, beti bezala, ongi hemen. Ongi, Gustora plato berrian. Bai, hombre, erra dugu. Gaurkoan Medialunaren istorioa ezagutuko dugu. Gehien bat gaur zentratuko gara ez Medialunaren izena nondik datorren eta pixkat bisita edo ibilaldi orokor bat eginen dugu, ez? Ikuspegi orokorra. Ikuspegi orokorra. Eta aterako gara zezen plazatik. Bai, alde horretatik, pixka bat, ibilaldi moduan antolatuta dagoenez, handik ibiliko bagina, hasiko bagina ibiltzen, hasiko bagina bezala. Hori da. Iruñekoak kokatzearren, non kokatzen da Medialuna? Zehazki. Bueno, Medialuna kokatzen da Iruña zaharra zenez, zenean, orduan, ekialdean. Aprobetxatuz, zera Arga Errekako herripak, orduan oso balkoi moduan dago kokatuta zera Medialuna parkea, gaurko parkea, lehen ezen parkea, baina beti izan da terreno bat, eremuak eta aspalditik zera eskainiak, hiriari eskainiak, zera paseatzeko eta batez ere, horrekin batera, bistak ikuspegia da oso polita, eskabaldetikan, iparralde aldera, oso ikuspegi polita da, eta orduan paseatzeko, lasai paseatzeko, beti izan da pasealeku bat. Beti ez, esan nahi dut, zera 16. mendez gerozkit, badira urteak. Garai batean ez soroak ziren, soroak, garia lantzeko eta gehiago ez, laborarien zera eremuak ziren, ez? Kontua da, dokumentatuta dagoenez ikus daiteke, 1608an, garai hartan agintariek, hiriko agintariek, agindu zuten, debekatu zuten, laborantza egitean. Eta usteko, hirikideak paseatu ahal izateko. Landatu ziren, arbol batzuk, zuhaitz batzuk, baina beti ere gauza serio bat egin gabe. Paseatzeko eta banku batzuk, eserleku batzuk jartzen ziren, beti ere arriskoak, garai hartako oraindikan mantentzen dira baten bat, arrisko prisma bat besterik gabe, eta hori zen Medialuna garai batean, ez? Eta zergatik bada iruindarrentzako berezia? Zergatik du berezitasun hori? Bueno, oso polita delako. Eta oso tokia proposa, ibiltzeko ez dugu aldaparik, muturrean dago, begibistak oso ikuspegia dira oso politak, eta beste alde batetikan, zera arresitatik kanpo zegoen, eta hori ere importantea da, defentsa guztien kanpo ere bai, horrek ekartzen zuen ere bai, nahiko hurbil, baina kanpo. Orduan, bere momentuan, bere garaian, hiria gotortu zutenean, batez ere, betidanik izan da gotortua, arresiak eta izan dira betidanik. Burgoen garaietatik ere bai,
gotortuta zegoen, ez? Baina, konkistaren ondoren, ja, ikusi zen beharra, ikusi zuten beharra hobe gotortzeko artilleria garatu zen, eta orduan, harresi berria jarri zituztenean, pentsa dezagun, zegoela azken, baluarte nagusia alde horretakoa, zegoen gutxi gora bera eta beste baluarte bat, Zezen plazaren parean, inguru horretan, parean ez, bertan, baina inguru horretan. Eta bat zegoen legea, lege bat, Ley de las zonas polémicas izenekoa, eta horrek agintzen zuen ez kanporantz, ez barrurantz, deus ez eraikitzeko. Horta, ezen zein eraiki. Beraz, hori izan zen problema handia hiritarrentzat, ezin zelako zabaldu hiria. Eta orduan geratzen zen Medialuna parkea edo zonalde hori geratzen zen kanpo. Eta ja, distantzia batean, soroak egiteko oso aproposa. Zuhaitzak landatzeko ez, eta eraikinak egiteko etxeak eta ez. Hori debekatuta. Baina geratzen zen oso ongi, soroak blagoak dira, urrundik ikus daiteke, orduan nahiko libre. Eta hortik, hiria hasi zenean estututzen, gero eta jende gehiago zegoen bizitzen han, orduan nolabait lasaitzeko, airea hartzeko eta aisialdiak hartzekoan. Hala ere naiz eta parke handia dirudi ez da handiena, ez? Nire ustez ez da handiena. Nik uste dut orain handiena dela jamagutxi. Uste dut, orain buruz ari naiz. Baina nik uste dut jamagutxi dela. Baina nahiko handia da, luzatua, oso ez da borobila, da luzatua, eta lehen pixka bat atzera bueltata, soroak eta baziren han, batez ere zerealak, ez laborak eta hori guzia. Ordan izena, hasierako izena zen La Mulera edo La Millera, millo, hori zen izena. Medialuna, izena hartu zuen ja parkea eraiki zutenean, baina parkea eraiki zuten zera 20. mendean ja, 30. hamarkadan. Osa, hasiera baten zen La Mullera. La Mullera edo La Mulera, La Millera. Dokumentuetan nola agertzen da, bai. Eta jamia 608an agintariek debekatu zuten han laborantzaikia. Baina ganaduak, abereak eta bai, ateratzen zuten. Eta momentu horretan zein zen egoera? Momentu hartan zen hori soroak eta besterik ez, eta ertza, herriparen ertza, zonalde hori bai, egin ziren bide batzuk paseatzeko eta zuhaitzak landatu. Zuhaitz txikiak, oso txikiak, legea oraindik bazegoen indarrean eta orduan ezin zen gehiagorik egin. Baina, nola riparen ertzean handik ezin zen etorri etxaiak, ezin ziren etorri. Orduan, pixka bat, mangantza egin zuten, baimena eman zuten pixka bat hori egiteko. Lehen aipatu dugu Zezen plazatik abiatuko ginala, ibilaldi hori egitera. Beraz, konta eguzu pizkatxo bat hasiera hori, ibilaldi horren hasiera. Muturrean, kokatuko ginateke estafeta karrikaren muturrean, horren beste aldean, Zezen plazaren ondoan, eta aurkitzen dugu lehendabiziko, ikusten duguna, da Hemingwayren monumentua. Badago monumentu bat, holako irudi handi bat, eta da Ernest Hemingwayren idazlearen irudia, Hori egin zuten, hori oso modernoa da, 1978an egin zuten, nik ezagutu nuen, inaugurazioa, idazlea ja hilda zegoen, hiltzen, bere buruaz eginda, beste eginda. Orduan, alarguna etorri zen, inauguratzera eta, oso festa polita egin zuten, eta orduan,
inguru horri eman zioten bere izena, ez? Hemingway pasabidean edo pasalekuan edo paseo de Hemingway. Eta hori da, aurkitzen duguna, baina, hori oso moderna da, lehen han zegoen hiriko ate bat, 7 ate ziren, atari, portalak, eta Tejeriako portala zegoen han. Harresian sartuta, hau da, portaletik aurrez aurre ikusita, zezen plazatik ikusita. Ezkerraldera harresia, eta behera, txantrera aldera, ere bai harresia. Harresi hori zera lotzen zen, zeran baluarterekin, zeran Biruarte izeneko baluarterekin, eta da muturrean dagoen baluarte handia. El baluarte bere garaian zen, el baluarte de Caparroso esaten zen ere bai, oraindik badago, ez? Zaharberrituta dago, oso ongi zaharberrituta, eta behiko aldean, harresiaren ondoan jarri zuten, egin zuten frontoi txiki bat, jitoalai izenekoa, oraindik badago, ez? Pentsatu behar dugu, Labrit frontoia ez egoela, eta lehendabiziko etxeak, haien ondoko lehendabiziko etxeak ere ez, han zegoen dena harresia eta pasabide bat atzetikan, ateraino. Eta atea zegoen, gaur egun badago aska bat, iturri bat, horren parean zen. Eta ate hori izten zen, besteak bezala, izten zen egunero, gauero, eta gero irikitzen zen goizero. Orduan, hortik hasiko gara, bai. Bale, eta jarraituz, ze norantza jarraitu beharko genuke? Pues ekialderantz. Ekialderantz, orain dagoen harresia, ez da sasi harresia da, ez? Horren parean, aurkituko dugu zabalgune bat, leku zabal bat, berdegunea da gaur egun, behin zera zezendegiak, zezenplazako zezendegiak iraganik, aurkituko dugu hori, ez? Lehendabiziko parkearen lehendabiziko gunea, ez? Parke izena merezi duena behintzat, ez? Eta, baina hori ezen horrela, bere momentuan ezen horrela. Han, eraikin batzuk izan ziren, joan den mendean, hasieran eta erdialdean, eta batzuk nik ezagutu ditut ere bai, baziren txalet antzeko itxurako etxe batzuk, ze gau, Medialuna parkea egin zenean, horrek ekarri zuen, Medialuna parkea diseinatu zuen, EUSA arkitektoak. Eta arkitektoa zen, eta horren etxe batzuk egin zituen, urbanizatzeko hirigintza egiteko, eta han baziren batzuk, txiki-txikiak. Bazegoen bat, usteko, hilketarako autoak, kotxe funebreak, han zegoen. Gero egin zen parke bat, funtzioa aldatuz joan zen. Gero egin zen parke bat desinfektatzeko, desinfekzio parkea. Desinfektatzeko parkea, bera? Parkea, bera, bai, desinfektatzen ziren, autoak adibidez edo gauzak, edo biltegia zen ere bai, desinfektatzera ateratzeko handi. Eta hori nik ezagutu dut, nire garaian, jonden mendearen erdia eta gehiagora, antzegoen. Gero egin zuten ere bai, kale zakurra biltzeko tokia, perrera. Eta hor ere bai, jarri zuten komisaldegi txiki bat, ezen komisaldegi nagusia, udalarena zen, batez ere, eta ziega batzuk ziren, kalabozo batzuk ziren, ez? Han, mozkorrak, hiriko mozkorrak sartzeko, gau pasa, ikeko, ez? Espabilatu arte, han sartzeko, ez? Eta ondoan zegoen, zakurtegia, zakurrak biltzeko toki horrek hartu zuen izena bera, La Perrera. Norbaitek izan behar, bakizu, fulano, gaur atzo gauean a La Perrera eraman zuten, a La Perrera, bai. Eta La Perrera zen, kalabozo hartara, ez, ziega hartara.
Eta bitxia da, han bitxikeri bat dago, anekdota, pasaizo bat da, behin, hori guztia 20. mendean, Pues behin, zezen plazan antolatu zen nobilada bat, ezen zezenketa, nobilada bat, nobiloak, ez? Eta han, bat zegoen, torero bat, haietako bat, torero bat, Prat izenekoa, eta ez dakit beldurrez edo zer, nobiloa ikusia, igual ikusita, pensatu da, hau nobilo baino, igual zezena da, eta beldurrez, nolabait hasi zen, eta uko egin zion itzeari. Eta lidiatzeari, uko. Nik hori ez dut ikusiko, nik hori ez dut ikusi nahi. Ez, oso arriskutsua da, eta orduan, bueno, hartu preso eta nora, eta ara, ala perrera. Zakurtegira. Eta bago, argazkia eta dena, osea, toreros jantzita eta sartzen, zera... Baina nobiloa zen edo zezen azkenean. Teorian nobiloa. Teorian nobiloa. Baina, auskalo zer, ordan, tipoa ezen fiatu eta nik ez. Eta eraman zuten, bai. Gero, ja, pixka bat, zera, zabaldu zen pixka bat, bateratu egin ziren txoko horiek, eta jarri zuten, zera, suhiltzaileen kuartela, tokia. Eta nik hori ezagutu nuen ongi, ze gero, nire garaian, nire gazte garaian, izan nintzen, zera, udal dantza taldeko kidea. Eta orduan ensaioak egiten genituenan. Kuartel horretan, zera bat zegoen patio bat, bueno, gimnasio bat, garaiatan, ezen oso handia, baina ensaioak egiten genituenan. Suhiltzaileak bitartean baziren beste ondoko patioan edo ondoko geletan, zera merienda egiten, eta hola, entzuten genuen eta gu ensaiatzen. Eta bai, ensaioak egiteko ez zen oso proposa, zeka lurra zen zementozkoa. Eta orduan, zera dantzariok beti izan dugu, zera hori ez, kezka hori ez. Zolua oso gogorra baldin bada saltoak, jauziak egitean, beti zera muskuloetarako gaizki dago, eta lesioak eta hola. Baina oso oroitzapen politak ditut, zera garai hartakoak. Eta horrek zenbat iraun zuen, zuhiltzaileen? Larogeita mar inguru haietan, bai, oran bota zuten dena. Ideia zen, prinsipioz egitean, zera San Ferminetako museoa, baina problema legalak izan ziren, han bazen salsa bat sartua, eta azkenean ezen egin. Eta orduan geratu da, belardi. Gaur egun geratu da belardi, atsegina, besterik gabe. Gero hango muturrean, bestelako eskolapio aldean muturrean, han zera jarri dute el Parque de la Memoria. Geratu da pasealeku txiki bat, zera Hemingoai pasealekuarekin lotuta, eta jarri diote el paseo de Mora, uste dut, erremontea inventatu zuen pelotaria, horren omenez jarri dute pasealeku hori, ez? Euskal Jai bat zegoen nahiko gertu, eta orduan, aprobetxatu dute. Eta jarri dute el Parque de la Memoria, holako hilobi antzeko batzuk, paratu dituzte gaur egun, baina garai hartan bazen, hori, zera udaltegiak, municipalak, eta bai, hori guzia. Pentsatu behar dugu, hori guzia ez zela gaur egun dagoen bezala, da lautada bat eta gero arresi bat ez zera Txantxako bidea errepidere aldera, ez? Ez, lehen zen olako antzekoa, arresiak aurrean ziren, ordan hori zen fuera puertas. Oso, ez zegoen oso ongi zainduta, han bazegoen iturri bat, ere bai, iturri zaharra, la fuente vieja, esaten, erromatarren garaian erabiltzen zen, gero ere bai, nahiko emari potentea zeukan, eta erabili zen ere bai, zera ura eramateko alde zarrera, Nabarreria, aldera, hango iturrietara, hori beste kontu bat, beste ipuin bat izango zen, ez? Baina oso toki
juduak han juderia zegoen. Ere bai, La Merced inguru horretan juderia zegoen, eta orduan hilerria zuten han. Juduen hilerria zuten. Beraz, toki nazia izan zen, ez? Kontua da, gero, harresia bota zituztenean, eraitsi zituztenean, orduan hori urbanizatu egin zutela, ez? Harresia eta harresiko harriekin egin zuten beste harresi bat, gaur egun dagoen bezala, Zezen plazaren azpian, harresi hori, eskailera batzuekin, eta geratu da laua, dena laua, ez? Baina garai batean zen hori, sakan bat. Orduan, aurreratzen baldin bagara, pixka bat hortik, aurkitzen dugu aurrez aurre gotorleku bat. Eta geratzen den gotorleku bakarra, San Bartolome fuertea. Hori egin zen, justo, harresiak, 6. mendetik, mendez geroztik, 19. mendera jaia arte, joan ziren zabaltzen, handitzen, hobetzen, sarberritzen eta hori guztia, ez? Eta orduan konturatu ziren Tejeria portala, hau da, Santiago bidea, nahiko desbabestua geratzen zela. Eta orduan, pentsatu zuten, hor fuerte bat jarri behar da, eta da San Bartolome, baina fuerte hori geratu zen pixka bat aldenduta harresietatik, eta desbabestuta zegoen. Orain egin zuten beste bat, Tejeriako Errebellina izenekoa. Eta hori egin zuten justo Zezen plaza dagoen tokian. Osea, Zezen plazaren azpian, badaude oraindik harresiak, oinarriak, fuerte hartakoa. Eta orduan, baziren bi fuerte, eta San Bartolome gotorlekoa, San Bartolome fuertea, egin zuten, militarren izkeraz, badaude fuerte mota batzuk, gotorleku mota batzuk. Eta justo ura zen Medialuna motatakoa. Eta hortik hartu zuen. Hortik izena, ilargi erdia ez Medialuna. Medialuna, bai. Ilargi erdia da itxurakoa, ze badauka punta bat, gaur egun ikusi dezakegu, punta bat, kanporantz, eta gero atzean dauka atea. Ordan da, ilargi erdi bezalakoa, ez? Eta bakizu zergatik egin zuten forma horretakoa? Defentsa egiteko bi alde egiteko. Eta bi aldeetan kainoizuloak jartzeko, zazpinak kainoizulo daude. Alde batetik, hori ere kuriosoa da, alde batetik, batak nolabait estaltzen du, babesten du, Santiago bidea eta Arga ibaiaren zonalde hori, ez? Madalena, gutxi gora bera, Txantrea, nolabait. Baina bestea dago beste aldera begira, gainera, punta ez da kamutxa, pixka zorrotza, eta horren beste aldera, eta esaten duzu, beste aldera, hainbeste kainoi zertako. Eta, klar, da, zabalgunearen aldera, ez? Klar, pentsatu behar dugu hori lautada bat zela, ongi dago han defendatzeko eta, baina behan dago, zulo batean dago. Zabalguneko lautada defendatu zuena zen Tejeriako Errebellina, goikoa, Zezen plazakoa. Eta beste dago, berago, ez? Eta horren, eta kainoiak eta nahiko bitxia da, ez du prinsipioz, ez du bururik esankarik. Ez, badu. Kontua da, parkeak egiten duela bihurgune bat, herripa osoak egiten du bihurgune bat. Mutur-muturrean dago apaizgaitegia, seminarioa. Baina seminarioa kenduta beste aldean dago Lezkairu. Eta Lezkairu zaldua da, zaldu bat da, eta Lezkairu zaldu horretatik beste aldera badago muino bat, Mendillorri. Mendillorri eta muino horretan daude urtegiak, urdepozitoak, ez? Garai batean ez zegoen hori. Eta muino hori, geratzen zen, altuxiago, ez parean, baizik eta altuxiago Tejeriako harresia baino. Tejeriako harresia, Labrit, Estafataraino antzegoen harresia,
pixkat berago zegoen. Orduan, han muino bat, Mendillorri, zera Lezkailuko zaldua da zulo bat. Orduan, etxaia hartu zezaketen oso ongi babesa zuloan, zalduan, eta kainoiak igo Mendillorri muinoraino. Eta hortik tiro egin goitik bera. Orduan, tiro erreza zen. Orduan, hori babestu behar zen. Hori babesteko jarri behar zen gotorleku bat seminario inguruan. Osa, oso urrun, hiritik oso urrun. Beraz ere bai, desbabestua. Orduan, jarri zutena izan zen, San Bartolome, behian, eta tiro egiteko Lezkailuraino eta Mendillorriraino. Baina hori zen zailago, ez? Imaginatzen dut. Ez, luzeago. Ez zailago, ez, luzeago. Luzeago, baina ja kainoiak 17. mendean, hau egin zen 17. mendeanen bukaeran, orduan kainoiek ja bazuten kilometro batzuk irizpena, orduan. Bai, konta zen hori. Eta horregatik egin zuten. Eta orduan, zera itxura, ilargi erdikoa zenez, orduan parkea Medialuna. Baina, kurioso da ere bai, zen herriko izena, gotorlekuaren, herriak jarri zion beste izen bat. Eta nola itxura zuen, zera garai hartoko, zuek gazteok ez ezagutu, baina apaizek erabiltzen zuten kapela mota bat kalera ateratzeko. Eta beste mota bat, ofizioak eta mesak egiteko, edo elizan ibiltzeko. Eta kanpora ateratzeko, kalera ateratzeko, kapela zen teja, deitzen zitzaion, teja. Ego luzea eta borobila, ez? Baina barruan ibiltzeko zen elbonete izenekoa, eta zen puntaduna. Eta orduan, jendeak pesatu da, pues hau elbonete. Eta jarri zioten izena elbonete. Gotorlekuari. Itxura hori itzukalako, ez? Punta batekin, pues elbonete. Eta horrela geratu zen, gure garain ja galdu zen izen hori, ez? Horretan badaude bi pasadizo ere bai, zera gotorleku horretan, adibidez, 1974an, ez da inbeste, duela ez da inbeste, handik bota ziren, jauteki ziren, su artifizialak, San Ferminetan, bai, bakarra izan zen. Garai hartan, ni gogoan daukat oso ongi, ni Zapateria kalean jaio nintzen, eta bizi. Eta orduan, Gazteloko plazan botatzen ziren, su artifizialak San Ferminetan. Baina, ja hori kendu zutenean, urbanizatu eta, bueno, hori arriskutsua zen nonbait, kendu zutenean, urte batean geratu zen pixka bat, umezurtz. Hor kilikolon, ez da gindora joan. Horren bota zuten handik. Eta handik ja, pasatu zituzten, lehengo printzearen gotorlekura, Fuerte del Príncipe, Milagrosa inguru hartara, eta gero ja, Ziudadelara. Eta zu egon zinan hor gotorlekutik bota zutenean zu artifizialak? Bai, ni bizi nintzen, ni 52koa naiz, baneukan, mutriko eskorra nintzen, eta gogoan daukat, badaude argazkiak ere bai. Eta gero beste pasadizo bat, hau, igual bai, bitxiagoa da, pasadizo bikoitza da. Dela urte batzuk, izan zen antolatu zuten zelada bat, nahiko trampa, eta rapatu ere bai, egin zioten Iruñeko Nafarroako politikari bati. Bai, izan zen bere garaian UPN sartua, gero PPN egon zen sartua, baina oso kritikoa zen, ez dut izena emango, oso kritikoa zen, batez, berak ikusten zituen gauza txar batzuk, gaizki egindako gauza batzuk, eta oso zorrotz kritikatzen zituen, ez? Naiz eta bere taldekoa, bere alderdikoak izan kargu politiko ardura handikoak izan zituen, eta garai batean Nafarroako aurrezki kutxa porrot egin zuen. Orduan kritikatu zuen oso gogor aurreko kudeaketa.
Kudeaketa horren ondorioz gertatu zen porrota. Eta hango arduradunei eta hola, ez? Eta orduan, halako batean, pasatu zioten mezu bat, esanez, begira, badago dokumento oso konprometigarri bat, nik dudana, salsa horretan, ez? Eta, hau sekretupean, holako montaje bat, ez? Ibili behar da, eta utziko dizut, San Bartolome gotorlekuan, kanpoan badaude, arresian badaude zirrikuak, zirriku batzuk, ura ebakuatzeko, ez, ateratzeko. Pues, bigarren zuloan utziko dizut. Pasada zaitez gauean eta hartu handik. Eta tipoa jontzen. Kontua da, eta nik hori oso gogoan ere bai, emaztearekin paseoan askotan ibiltzen garela handik, ez? Eta emaztea behin esan zuen, eta han, baluartean, goiko baluartean, Ikito alai gaineko baluarte horretan, zer dira han, guardia zibilak, eta baziren guardia zibilak, eta holako, abe bat jartzen, eta oi zer, kamera bat zen, vigilantziako kamera. Pues orain, ez da paseatu ere ezin izango dugu hemen egin. Total, besterik gabe, ez? Baina kamara dirudinez jarri zuten aproposa. Aproposa harrapatzeko, bera, ez? Eta orduan, bera juntzen, gau hartan, eta buelta bat eman, ez zegoen inorpan, eta sartu zen eskua bertan, ez? Eta momentu horretan, bi guardia zibil atxilotu. Zu, zer egiten ari zara hemen? Pues, bera, ni naiz, eta identifikatu zen. Ez, atxilotu. Eta atxilotu zuten, eta sekulako salsa, baina judiziala eta dena, Bai, porque honek egin dit trampa eta zelada jarri dit, eta nik ez, holako zera beste batek, eta hortik, bere karrera politikoa akabo egin zuen. Hori galdetu behar nizun, nola maitu zen historioa? Horrela, dimititu, ospa egin, alderdiari ospa egin, eta orain, bere profesioa badauka, eta orduan, Eta pasadizo hori ezaguna da? Bai, ez? Periodizutan eta egunkarita zen bere momentuan. Orain ja, pixkat, ahaztuta dago. Pero, kontua da, hori ez da gauza berria, gainera. Ze, 1812an, halako bat, modu horretan erabili zuten arresi bera, San Bartolomeko arresia, ze, garai hartan izan zen independentziako gerra, amaitu, 1808tik 12, ez? Orduan, frantsesak sartu ziren Iruñan, jabetu ziren, pasadizo horia kontatu dugu aurreko batean, elur bolak zirela eta hori guztia. Orduan, bertan ziren, frantses militarrak, bertan ziren. Baina, rekonkista, hasi zenean, momentu batean heldu ziren oraino, Gasteiz liberatu zuten, eta orduan Iruña ere bai, Eta orduan, baina Iruñan resistentzia egin zuten, frantsesak, nogaiteko resistentzia egin zuten, Eta orduan setiatu zuten, Iruña setiatu zuten, Nafarrak eta espainolak eta denak ziren, Eta orduan, nahiko egoera latza zen, haiek errenditzeko ziren ja, Baina, nolabait areagotzeko kontua, orduan, soldadu batzuk etortzen ziren gauez, San Bartolomeraino, justo arresiraino, eta mezuak utzi, toki berean gainera, zulo horietan. Esan ez, no seis tontos, rendiros, ez dakizer, eta olakoak, Orduan, begira nola... Zulo horiek izan ziren erabilgarriak gutxien. Bai, eta horretarako erabilgarria gainera. Nahiko bitxia da, eta nola, 200 urte, pasa ondoren, antzeko kontua, Hori San Bartolome. Gaur egun, zorionez ez zuten bota, da, geratzen den bakarra, eta ez zuten bota, zabalgunea egiteko oztoporik ez zuelako. Ez zuen egiten, orduan, geratu zenan baztertuta,
Eta utzita, geratu zen oso utzita, porrot eginda. Baina halako batean pentsatu zen, hau polita da, hau zaharberritu behar da, ez? Erabili zen ere bai, ardiak gordetzeko, ez? Eta bueno, azkenean egin zuten, ez? Zaharberritu egin zuten, oso ongi, eta gaur egun da, harresien interpretazio zentroa. Oso ongi antolatuta, oso komenigarria da bizitatzea, oso polita da, ongi antolatua, adierazpen asko daude eta ematen dizkizute gainera, bideoak eta dena. Eta ere bai, barrutik oso polita da ikustea, bi kainoi daudelako ere bai. Bi kainoiak, ikusten baldin baduzu eta hori guztia kontuan hartzen baldin baduzu, hombre, pues ez daude oso ongi kokatuta. Kainoiak ez dira originalak, Burgosetik ekarritakoak omen dira, kalibre txikikoak, kalibre potenteagoa ziren besteak, ez? Eta orientatuta daude pixka bat gora. Baina hori ez da orientazio naturala. Kainoizulak ikusten baldin badugu, kainoizulak egiten dute pixka bera. Hain zuzen lautada defendatzeko, ez? Eta horren jarri dute gora, en fin, politak dira eta besterik gabe, ez? Orduan, San Bartolome, gotorlekoa, utziko dugu, eta ez dakit, nahi baduzu jarrituko dugu, edo... Nondik jarraituko genuke ibilaldia? Ibilaldia orain... Sartuko ginateke ja parkean beran? Bai, hasiko gara ja parkean bertan. Parkean bertan, han baziren San Bartolome gotorlekoak, han badago lubanarro bat, foso bat, eta kontraguardia bat, beste harresi bat, baina gainean, Zabalguneko terrenoan, han jarri ziren, orain daude etxe multzoak, etxe multzo handiak. Baina bere momentuan, Victoriusak proiektatu zuenean, parkea proiektatu zuenean, 30. hamarkadan, han txaletak ere bai, etxe txikia, txaleta, polita, ziren batean kolegio bat, ikastetxe bat jarri zuten, Dominikaz ikastetxea, eta garai oraingo nire adineko emakume batzuk han ikasituten, ere bai, eta ja hortik ibiliko ginake, agertuko gara ja herriparaino, herripan, ikuspegi osoa, eta handik aurrera, parkea, gaur egun parkea dena. Ze han aldaketa batzuk izan dira, urbanizatzeko ere bai herripa indartu zuten, sendotu zuten, justo gainetik bidea egiteko, bide oso polita. Eta han ere bai badaude hainbat pasadiza, bitxikeri, ze igual poliki. Hori, bai, aurrerago kontatuko diguzu, baina gutxienez egin aurrerapen txiki bat, ez dakit konta diguzu pasadizo bereziena. Horko pasadizo bereziena? Bereziena, hombre, oso bitxia da bat eta oso gutxi ezaguna, ni duela gutxi ezagutu nuen, pues bada, han bide horretan, ertzeko bide horretan, badago barandilla bat, berdez pintatuta, eta erdian badago urmael bat, gurutxe itxurakoa, eta han badago bide bat sartzeko, ez? Horran, jarri behar du, bihurgune hartu behar duzu eskuinaldera, baina altuera horretan horren parean, barandillaren gainean, bermatzeko den toki horretan, badago inskripzio bat. Eta ematen duzu, zein tontakeri, tontorkelolea, edo zako da. Eta ez, ongi egina, profesional batek egina, eta han agertzen dira bi izen. Galobierge, eta bestea ez dut gogoratzen, eta data, 1940. Eta Aranon Galobierge ura izan zen, Gerra Zibilean, atxilotu zuten bat, Errepublika Zalea zen, eta afusilatua izatetik libratu zen barkarretako bat da. Gero bizi zen, eta hil zen, zarrez, hil zen, ez? 70 inguru hartan. Eta horrek egin zuen liburu bat bere bizialdia kontatzen.
bai kartzelan, bai atxeloketan, bai gero liberatu ondoren beldurra, gero sakak egiten ziren. Eta orduan, bera zegoen zerrendetan, saka bat egiteko, eta orduan, nolako beldurra pasatuen, zer ezagutu zuen kartzelaren barruan, hemengo kartzela, Iruñeko kartzelaren barruan, eta liburu bat, oso interesgarria, nik irakurri berria dut, eta sekulako kontatzen ditu, garai hartauka, eta bere lagun batekin. Eta han agertzen da bere... Izena eta data. Liberatu zutenean, 1940an, orduan atera zen kartzelatik, eta han dago oroita herria nola baita esateko, ez? Eta ez dakit, jende gutxi konturatu da hortaz, niri esan zidaten bestela. Bestela ez zara fijatzen, ez? Ez zara fijatzen, ez. Zarela bitxikeri bat. Zarela joaten hortikan horri irakurtzen, norbaitek idatzi duen zerbait, eta batez ere tontakeria daudelako, eta gero gainetik pintatzen da. Baina hau da, ongi egina. Eta hori mantentzen dela. Hori fijatuz ez doa. Ez doa, hori edo bitxigile batek eginda, edo platero batek, edo zilargile, edo ongi egina dago. Gero, beste pasadibidea kontatuko ditugunak, hango monumentuak, monumentu gutxi daude, baina badaude, eta nahiko bitxiak. Monumentu horiek guztiak izan dira, konkretuki bi, hirugarren bat da berria, eta ikusiko dugu, baina bi, zaharragoak zirenak, ibiltariak. Osea, ibili dira irian aratunat, leku aldatu. Eta leku aldaketa hori nahiko bitxia da, ze gero, hemen beti gauzak aprobesatzen ziren, ez? Orduan, ezen monumentua kendu alde batetik eta jarri bestean, baizik eta monumentu berri bat egin, Sarasateren monumentua, bakarri monumentua dena aldatu, baina oinarria utzi, eta oinarria desegokia da, garaiz horiak kontatuko dugu, ze luzeagoa da, eta horren ikusten da musikari bat dena eta bestea musikari beste motatakoa, eta horren, beste bitxikeri bat. Bale, utziko dugu bi aste barrun izango dugun elkarrizketarako, beti bezala plazer bat, eta hurrengo batera arte. Eskerrik asko. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta bihar astea elkarrizketa berriarekin eta eduki berriarekin amaituko dugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.